Oñatiko Unibertsitatean dago Gipuzkoako protokoloen artxibo historikoa. Artxibo batek historikoki eta era naturalean sortutako bildumak gordetzen ditu. Ale bakarrak izan ohi dira, munduan bakarrak eta erakundeek edota pertsonek sortutako materialak gordetzen dituzte. Gipuzkoako Foru Aldundiaren protokoloen artxibo historikoan notario edo eskribauek jasotako negozio juridikoen gaineko testigantzak jasotzen dira. Oñatikoan esaterako Gipuzkoako 3 barrutitan 16. mendetik 1910 arte jasotako protokoloak gordetzen dira. Hain justu Bergarako, Azpeitiako eta Donostiako barrutietakoak. 4. barruti bat ere badago Gipuzkoan, Tolosakoa, baina horiek Tolosan dagoen Gipuzkoako artxibo orokorrean daude gordeta. Hura ezagutzeko parada ere hartuko dugu aurrerago saio honetan. Hau da protokolo bat, hau da notario batek urte baten idatzitako eskrituraren bilduma. Eskritura asko daude hemen. Ez da eskritura bakar bat, baizik eta hemen egon daitezke 200 eskritura. Beraien artean personak diferenteak dira islatzen direnak. Beraien artean oso dokumentu ezberdinak izan daitezke, bata testamentu bat, bestea eskonhitzarmena bat. Baina notarioek batu egiten du urtean sortutakoa direlako. Hauxe da protokoloa. Eta hauek bezala, artxibo honetan gordetzen dugun Gipuzkoan sortutako protokoloen bilduma oso handia, ia 14.000 tomo hau bezala, 3 distrito barruti notarialetakoak. Halako protokolo batek gauza asko esan ditzake garai bateko errealitatearen gainean. Protokoloek bizimodu arrunta islatzen dute. Pertsonen arteko negozioak, ezkonhitzarmenak, testamentuak, obra eskriturak. 1952an sortu zuten Oñatiko protokoloen artxiboa Gipuzkoako protokoloak bilduz. Protokoloek 100 urte betetzen dutenean ekartzen dituzte Oñatiko artxibora. Berrienak beraz, duela 100 urtekoak dira. Zaharrenak berriz, 1505 urte ingurukoak. Baina zaharragoak diren materialak ere jasotzen dira bertan. Adibidez, 16. mendean, tapa hauek egiteko arazoak dituzte, ez daukate gaur egun bezala nolabait erraztasunak kartoia eta halako gauzak sortzeko, orduan erabiltzen dute lehendikan sortutako liburu zaharrak, askoz zaharragoak. Eta nola ez duten irakurtzen, behaiek letra asko aldatu da, eta orduan ez dute irakurtzen, erabiltzen dute liburu horiek puskatu eta erabiltzen dute tapa hauek sortzeko. Bueno, artxibo honetan gordetzen dugun dokumentu zaharrenak dira horiek. 12. mendeko liburu zaharrak, kodize zaharrak, erabilitako nola datatzen dugun? Adibidez, horiek datatzen ditugu askok dauzkate nota musikalak. Eta nota musikalak gu gaur ezagutzen dugun bezala, ez dira beti horrela idatzi. Batzutan dokumentuak ailetzen zaizkigu oso era bitxian. Kasu honetan adibidez, dokumentu hau 12. mendeko kodize bada. 16. mendean erabili zutela tapa baten gizan. Nola dakigu 12. mendekoa den? Notazio mota bada gaur egun desagertu dana eta 13. mendean dakigula desagertu zana. Orduan, hemen oso ondo ikusten da nola tapa gisa erabilia izan zen, eta segurazki 16. mendean ez zeukelako inungo logikarik dokumentu hau gordetzea. Segurtasun neurri itzelen babesean eta agirien kalitatea bermatzen duten temperatura eta hezetasun maila egokia uneoro mantenduz, agiriak gustura daude unibertsitatean. Gure arbasoen bizimodua, sentimenduak, ondareak, trukeak ezagutzeko parada ezin hobea eskaintzen digute. Ikusi zer nolako istorioak konta ditzaketen duela mende batzuetako agiriek. Notario eskrituratan bizitzako ia edozein atala agertzen dela, ez? Orduan, hainbat dokumentuetan ikusi dezakegu adibidez, ondoratze baten berri, terrana batik datorren itsasuntzi baten ondoraketa da,
Hondarribin ematen dana, 16. mendean, eta nola justo ailegatzerakoan ondoratzen da itsasuntzia, eta kapitainak dokumentu honekin esan nahi diguna da, esan nahi duena da, hortikan nolabait itsasoan gelditutako batez ere bale grasako kupelak beraienak direla, berarenak direla, eta jasotzeko eskubidea izateko, ez? Oso dokumentu bitxiak dira, baina oso ondo islatzen du nola dokumentuak sortzen dira helburu zehatz batzuekin. Hor daukagu adibidez testamentu bat, nun emakume batek, legazpiko emakume batek, bere anaiari usten dio ondare guztiak, eta usten dio ondare guztiak bere familia izurritean, 16. mendearen bukaeran izandako izurrite baten familia guztiak hil direlako, eta anaiak zaindu egiten dio berari, eta gero anaiari testamentuan usten dio ondare guztiak. Berrez, dokumentua sortu zen testamentu bat egiteko, baino honen bitartez izurritearen garrantzia, zer nolako eragina izan zuen familia baten, sinismenak, ideiak, horiek danak islatzen dira. Hau ere 16. mendeko dokumentu da, zehatz 1573 urtekoa, eta hau oso dokumentu berezia da, ze hau idatzita dago Terranoban, gaur egungo Kanada den dokumentua da. Horrek esan nahi du, Kanadako dokumenturik zaharrenak Gipuzkoan gordetzen direla, zaharrenetarikoak. Oso gutxi daude halako dokumentua bezala, eta Kanadan ezagutzen dute dokumentu hauek hemen daudela, eta hango museotan erakusten dira dokumentu hauen kopiak. Kasu honetan, arrantzale baten testamentua da, mapak ez dira oso arruntak protokoloetan, ez dira gehiegi agertzen, baina hauek adibidez oso bitxiak dira. Hondarribiko eta Lezo eta Pasaien arteko mugak zehazteko eskritura batzuen barruan daude, eta zehazten dute herri-lurrak nun bukatzen dira. Oñatiko gordailuan gordeta dauden 14.000 liburukitik 100% edukia besterik ez dute ezagutzen. Herritarrak, ikerlariak zein erakundeak kontsultak egiten doazen neurrian doaz, artxiboan datu berriak jasotzen. Irudietan ikusten ari zareten gela honetara sartu daitezke kontsulta egitera doazenak, inoiz ez gordailuetara. Bila ari garen hori aurkitu dugula uste dugunean, artxiboko langile bati eskatuko diogu interesatzen zaigun hori. Eurek digitalizatu eta bidali egingo digute. Kontsultak egiteko beste modu bat ere izango dute interesatuek izan ere, protokoloen ustiaketaren bitartez, internet bidez kontsultak egiteko aukera eskure ipiniko du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Une honetan lanean ari gea oso intensiboki proiektu honetan, eta helburua da sortzea datu base handi bat aurkibidetan agertzen diren referentziekin. Hasiko gara 19. mendeko aurkibideekin, eta sortzen ari gea, ez da gauza bat etorkizunean etorriko dena, baizik eta une honetan ja 100.000 bat referentzia mekanizatuta daude, eta gure asmoa da hori dana interneten ipintzea. Nolabait lotura bat egoteko aurkibide eta guk ditugun dokumentuen o liburuen artean. Oraingoz, 1863 eta 1909 urte bitarteko agirien aurkibideak digitalizatu eta ipiniko dituzte interneten kontsultagarri. Eta soilik, herri zehatz batzuetako protokoloak. Lan itzela, artxiboaren edapena eta erabilgarritasuna handitzea aldera.